Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Bueno, gaurkoan izenburuan ikusi dezakezue, bale? Telefonoak berriztarri eta garbitu mugikorrak. Azkenean gaur egun telefonoak gure informazioa asko jorratzen du, gure kontaktuak, gure aplikazioen datuak, ze webgunetan nabigatzen egon garen, eta informazio asko nolabait atzekaldetik gordeta geratzen da, bale? Kasu askotan, hori, jende normalak, jende gehienak, ez daki informazio zati hori nola ikusi, nola eskuratu, bale? Baina, beste gutxi batzuk badakite, bale? Eta, batez ere, telefono aldatzen dugunean, atzean uzten dugun telefono hori, hau da, telefono zarra, telefono horretan daukagun informazio guztia ezabatu beharko genuke, bale? Segurtasuna kontuan izan da, ez da nahiko izaten elementuak borratzerekin. Zergatik, programa konkretuak, bereziak, espezifikoak dauzkagu, borratutako informazio hori nolabait berreskuratu ahal izateko, bale? Beraz, lehen esan dizuet, edonork ere, segurasko hori egiteko gai ez da, baina gutxi batzuk bai. Beraz, telefonoz aldatzen dugunean, konbeniagarria izaten da pauso batzuk jarraitzea, informazio hori nolabait guztiz ezabatatzeko, eta norbaitek telefono hori hartu ezkero, informaziorik ez topatzeko, bale? Badakizue, zalantzaren bat baldin bakazue, komentaren atala daukazue zalantzak planteatzeko, eta noizean behin zalantza hauek argitzen saiatuko naiz, bale? Lehen komentatzen dizun bezala, bale? Gure mugikor zaharra oparitu, bertiklatu edo saldu nahi badugu, bale? Orduan, gomendagarriena da gure mugikorra informazio pertsonarik gabe uztea, eta gure datuen segurtasun kopia egitea, bale? Orduan, lehen komentatzen dizuena zen, telefono aldatzen dugunean, eta zarra alde batera uzten dugunean, bai norbait oparitzeko, bertiklatzeko, saltzeko, baren dio zein den kasua, kasuetan, atzean uzten dugun telefono hori, informazioa borratzea, ez da nahikoa izaten. Beraz, aurrerago esplikatuko dizuet, baina informazio borratzerekin ez da nahikoa izaten. Eta pauso hori egin baino lehenago, gomendagarria baino gehiago, ia derrigorrezko izan beharko litzateke, gure informazioaren segurtasun kopia bat egiten, segurtasun kopia, backup inglesez, erderaz ere kasu askotan backup erabiltzen da termino bezala, azken segurtasun kopia da, orduan honek zer egiten du, segurtasun kopia batek, hitzak berak ja esaten dugu, informazioa, segurtasunagatik, informazio baten kopia bat egiten dugu, orduan, zeren kopia egin beharko genuke, gauz ezberdinak, kontaktuak, argazkiak, bideoak, aurrerago aipatuko ditut, baina pixkat, guretzako garrantzitsua den edo zer goza, galdu nahi ez dugun edo zen informazio, kopia. Gure datu guztiak ezabatu horretik, segurtasun kopia bat dugula ziurtatzea komeni da, zarpenak, kontaktuak eta kopia. Hemen, telefonaren bera, menuen aukerak aldatu genetezke, beraz, referentzin bezala hartu, baina zuen telefonan desberdina izan daiteke, beraz, kontuan izan detailitxo txiki hori ere bai. Beraz, kontaktuak eta telefono fabrikanten artean bakoitzak kasu askotan bere zerbitzua eskaintzen du, bai Applek, bai Xiaomi, bai Samsung, fabrikante gehienak gaur egun beraien zerbitzu bat eskaintzen dute, normalean doainik. Zerbitzua azkenean zer da, beraien zerbitzaritan edo zerbitzuan erregistratu egin behar gara, gure telefonon datuekin, e-mail bat eta guzti hori izango dugu, pasaitz batekin, eta bertan gure telefonaren aplikazioen kopia bat, argazkien kopia bat, kontaktuen kopia bat, hemen
kasuaren arabera informazio gehiago, gutxigo, guk aukeratzen duguna gordetzeko aukera izango dugu, bale? Ez ditut aipatuko, ze bakoitzak bere ezaugarriak dauzka, denak ez dira berdinak, desberdintasunak egoten dira beraien artean, bale? Baina, bueno, kontzeptuak ulertzen baldin baituzue, azkenean hori da garrantzitsuena, bale? Normalean, hau telefono erosten dugunean, zuzenean egiten baldin badugu, registratu, identifikatu aplikazio hortan, telefonak berak ja, hasieran eman diogun konfigurazioarekin, babes kopia hori egingo dugu. Bale, guk aukeratutako informazioarekin, babes kopia bat. SMS-eko babes kopia bat, kontaktuak, argazkien izan daiteke, bale, pixkat denetik esan ezagun. Baina, segun eta ze zerbitzu den enpresarena, hor aldaketak egon daitezke, bale? Adibidez, iPhoneak ere bere zerbitzu dauka, bale? Eta zerrekin identifikatzea, iPhoneen kasuan, iPhoneko korreoko kontu bat izaten dugu, eta hori izango litzateke erabiltzailea, eta kontu horretara binkulatuta gordetzen da telefonoko informazio guztia, bale? Androiden kasuan ere bai, fabrikante bakoitzak, lehenen komentatu den bezala, bai Xiaomi, bai Samsungek, eta fabrikante ezberdinak beraien zerbitzuak izaten dituzte antzeko zerbitzu bat eskaintzeko, bale? Beste gomendio bat, gure argazki eta bideoak segurtasun kopia dutela ziurtatzea, bale? Google Fotos irik dugu, gure kontuan sakatu dugu, eta aktibar kopia eskurriak. Hasteko pauso hau, orokorrean nik ez dugu gomendatzen, bale? Hemen egia da, kasuaren arabera oso erabilgarria izan daitekeela, eta zerbitzu ezela osatu dago, bale? Baina, danontzat ez du berdin funtzionatzen. Nik adibidez nire argazki eta bideotan, 1000 giga baino gehiago dauzkat, bale? Kasu honetan, Googleek doainik eskaintzen diguna, 15 giga dira, besterik ez. Berdin dio zure telefonoan, 500 giga argazki dauzkazun edo ez. Zure doako kontu horretan bakarrik 15 giga sartuko zaizkizu, bale? Eta 15 giga horiek betetzen baldin baditugu, ezingo duzu korreo hori jaso, Google Drive ere ezingo duzu erabilitzen, 15 giga horiek hiru zerbitzaileen artean banatzen dira. Bai Google Fotos, bai Google Drive eta bai Gmaileko zerbitzua. Beraz, 15 giga horiek, kasu batzutan erabilgarria izan daiteke, baina kasu gehienetan ez da nahiko izaten, bale? Beraz, bai, hemen beste aukera daukagu, eta da, zerbitzu hori kontratatzea, bale? Horrek zer suposatzen du, nire kasuan, urtero, 150 euro ordaindu beharko dituzke, oraingo prezioarekin, baina mendik urte batera edo 2 urtetara, prezio hori mantenduko den edo ez dakigu. Segurazko prezioa igo egongo da, bale? Eta horrela tengabe. Eta prezioataz aparte, geroz eta espazio gehiago behar izango dugu. Beraz, hemen bakoitzaren kasuaren arabera, esaten dizuet, bale? Nik nahiago dut, disko gogor bat aparte erosi, eta nik neuk, nire argazki kamera, edo nire telefonoko kameraren argazki eta bideoak kopiatu eta disko gogor horretan gorde, bale? Eta hortaz aparte, bigarren disko gogor bat ere badaukat, eta lehenengo disko gogorraren segurtasun kopia bat egiten dut bigarrengo disko horretan hau da. Bi diskoetan informazio berdina daukat, bale? Eta hortaz aparte, kasu batzuetan, telefonoan eta kamerako txarteletan ere bai, hor argazkiak eta bideoak izan dituzke, bale? Beraz, kasu batzuetan, gauza batzuk, 3 tokitan izango ditut, bale? Baina batez ere, 2 tokitan gordeko dut informazioa, bale? Orduan, hemen bakoitzak bilatu beharko du bere bizitzan zein den sistemarik erosena eta batez ere ordaintzeko prest dagoen edo ez, bale? Zeren Google Fotos babes kopia bezala erabiltzea, oso informazio gutxi telefono baldin baduzu, oso erosoa izan daiteke, bale? Baina 15 giga baino gehiago baldin baduzkazu zure telefonoan argazki eta bideoetan, zerbitzu hori kontratatu egin beharko duzu, bale? Eta horrelako zerbitzuekin hasten garenean, ia betirako zerbitzu bat ordaintzen jarraituko dugu, bale? Normalean hori gertatzen delako, ez ezin delako hori aldatu, bale? Baina gauza horiek kontuan izan. Bestela, zerbitzua oso ondo dago, bale? Prezio alde bat erotzita, oso erosoa da, automatikoki berak zure telefonokan edozein argazki eta bideo
automatikoki zure Google Photoseko zerbitzura igoko du, bale? Eta telefono aldatzen dugunean, gure Googleko kontua sartuko dugu, bale? Erabiltzailea dela horreko kontua eta horren pasaitza. Horrekin hori sartuta nahiko izango litzateke eta telefonoan gure Google Photoseko gauzak ikusteko aukera izango nuke, bale? Azkenen, onlineko zerbitzua da, bale? Bale, dena ondo aseguratutako usteko, bale? WhatsAppen segurtasun kopia ere egin dezakegu, bale? WhatsApp irekiko dugu, WhatsAppeko ajustesen sartuko gara, bale? Eskubiko irudietan ikusitzazkezu zeintzuk dira menuak, bale? Ajustesen sartuta, chat eta chat barruan kopia seguridad, bale? Bertan emango genioke eta horra aukeratuko nuke ez kopia hori egin nahi dugun edo ez, bale? Hemen bakoitzak aukeratu behar du zer informazio gorde nahi duen edo ze informazio ez du galdun nahi eta ze informazio berdintzaion galtzea, bale? Kontuan izan behar den beste gauza bat, SIM txartela edo micro SD txartelak, bale? Argazkian ikus dezakezue bandejatxoa, telefona izaten den bandejatxoa, eta bandejatxo horretan bi txartel daude. Bat izaten da SIM txartela, txuria kasu honetan, bale? Txuri kolorearekin daukana, eta beltza dena hori micro SD txartel bat da, bale? SIM txartela gure operadoreak ematen dugu txartel hori, bai Telefonica, Euskaltel, Telefonica Movistar, Euskaltel, Vodafone, Yoigo, Orange, bale, aukeratu nahi dezurena, hori gure telekomunikazioko enpresak emango du, bale? Eta beste micro SD txartela, argazki kamera baten egiten dugun bezala, bale? Txartel fisiko bada eta bertan informazioa gorde dezakegu, bale? Beraz, telefonoak 512 giga baldin baduzka informazio gordetzeko, txartel bat erabilita 512 giga horiek, baino gehiagoko espazio izango nuke gordetzeko. Baina gauz bat izango litzateke telefonoko memoria, 512 giga horiek, eta beste aldetik izango genuke microSD horrek eskaintzen dugun espazioa. Txartelaren arabera, 32 giga, 64, 128, kasuaren arabera. Orduan, bertan daukagun informazioa galdu nahi ez badugu, telefonoko gauzak borratzen hasi baino lehenago, gomendio bezala, nik egingo nukena da, bandejatxo horretan, edo bandeja zuzenean, kendu. Modu horretan, seguru gaude, gauzak borratzen direnean, bertan dagoena ez dela ezabatuko. Beraz, gomendia nire partez izango litzateke hori alde batera uztea, gauzak ezabatzen hasi baino lehenago. Bestaletik, kontaktuak non gordetzen diren jakitea komeni da. Gaur egun telefonoak normalean 3 toki eskaintzen dizkigu gure kontaktuak gorde ahal izateko. Bat, orain aipatu da SIM txartela izaten da. Bigarrengo aukera bat izaten da telefonoko memorian. Eta hirugarrengo bat izaten da telefonoan konfiguratu dugun korreoko kontua. Erosona eta gomendagarriena zen izaten da e-maila, korreoa. Zergatik, telefono berrian e-maileko kontua konfiguratu eta zuzenean bertan dagoena automatikoki deskargatuko du, kontaktuen kasuan. SIM txartelean ere, nahiko erosoa da, telefono batetik bestera informazioa pasatzeko. Eta kasu honetan, telefonoa gordetzen baldin badugu telefono batetik bestera pasatzeko, kontu ziberbalako, telefonoko gauzak borratzen baldin baditugu, bertan dauden kontaktuiek ere ezabatu egiten dugu. Beraz, kontaktuen gauzekin babes kopia bat egiteko, egin barko genukeena, izan barko litzateke, artxio bat sortu, gure kontaktuen informazioarekin. Gauza da, kontaktuko aplikazioen bitartez egingo nukenik, ze kasu honetan hemen irudien ikusten duzuena da, WhatsAppeko kontaktuen kopia bat, baina eske WhatsAppeko kontaktuak, WhatsAppean agertzen diren kontaktuak bakarrik WhatsAppa daukaten pertsonak agertuko dira, baina kasu askotan jendeak ez dauka WhatsAppa. Jende kontaktu horiek ez dira WhatsAppean agertuko. Beraz, gure kontaktuko zerrenda osoa ez da WhatsAppen agertuko. Beraz, gure kontaktu guztien zerrenda bat lortzeko, gure telefonoan
kontaktos aplikazio bat izango dugu, eta aplikazio hori erabilita egin beharko genuke segurtasun kopia bat, bale? Horrek artxiboa sortzen du, eta artxibo horren barruan daude gure kontaktuen informazio guztiak. Eta hori nahi bai izan ezkero, gure drive bat ere dezakegu edo email bidez bidali, nahi duguna, bale? Oso gutxi okupatzen du. Hori aukera bat izan daiteke. Bestea lehen aipatu dudan zerbitzua zenteke, oda, fabrikantak eskaintzen duten zerbitzu horietan ere, kasu askotan, kontaktuen segurtasun kopiat ere egiten dute, bale? Kasu askotan. Telefono zarra eta berria, enpresa fabrikante berdinekoak baldin badira ere bai, kasu horietan, gaur egun, fabrikante gehienak aplikazio bat izaten dute, eta aplikazio horren bitartez, telefono batetik bestera informazioa pasatzeko aukera izaten dugu, bale? Bai kontaktuak, bai argazkiak eta bideoak, bai aplikazioak eta beste hainbat gauz, bale? Beraz, kasuaren arabera, bale, aukera asko egon daitezke, bale? Baina orokorren kontzeptuak ulertzen baldin badituzue, ez da hain zaila, bale? Aurreko urratsa, gure gaion kontua ere ezabatzea. Zarpenak, hemen esaten duguna da, kontuak, bale? Telefonoak gaur egun, kakotx tartean esango dut, email bat konfiguratzea derrigortzen gaituz, bale? Osea, ez gaude derrigortuta, baina ez badugu jartzen, aplikazioen den da ezin darabili eta beste hainbat zerbitzu ere ezin darabili. Lehen aipatu dudan fabrikanten zerbitzu horiek ere ez bagara registratzen, ez badugu izena ematen, ezinezkoa izango da zerbitzu horiek erabiltzea, gauza hauek argi eta garbi. Orduan, kasu honetan, lehen aipatu dut, gauzak borratzako garaian, segun eta nola borratzen dugun informazioa, oraindik ere informazio zati bat berreskuratu daiteke. Hemen kontatzen duguna da, gauzak borratu baino lehenago kontuak ere ezabatzea. Nire ustez ez da gomendagarria, segun eta gomendagarria izan daiteke, baina ez da beharrezko. Gauza da, telefonoa formateatzerako garaian edo gauzak ezabatzeko garaian, segun eta nola egiten dugu, bertako informazio guztia zuzeran ezabatu egingo da. Baina, gomendarra izan daiteke aukentzea, ezabat gauzak nolabait formatu dutu baino lehenago, ez dago gaizki egitea, zer da garrantzitsua? Lehen goratetik berrezarri fabrikako datuak, datuak igarotzea ez zita desegin. Eta honakoekin egitea gomendatzen dugu, hau argi eduki. Aukera hau erabiltzen dugunean, gauzak reseteatu edo berrezarri egiten ditugunean, ez dago atzera bueltatzerik, beraz, egindakoa eginda dago. Horregatik, ari gara aipatzen segurtasun kopia. Zergatik, aukera hau nolabait aurrera eramaten dugunean, atzera ezin dugu bueltatu, beraz, bertan zegoenak galtzen baldin badu, galduta dago. Beraz, aurrera eramateko, gomendagarria da bateria erabat kargatuta izate, zen prozesu hau, ez da 5 segunduko prozesu bat izaten, minutu batzutako prozesua izaten da, eta memoria uneko gehiago baldin badukagu, agian prozesua erdizka geratzen da, eta kasu horietan telefonoarekin arazoak egon daitezke, nolabait, telefonoa erabilgarri berriro utzial izateko. Ez gaude hitz egiten informazioa galtzea edo ez, baizik ez telefona berriro erabilial izateko. Horrelako prozesuak erdizko uzten direnean, kasu askotan arazo larriak egon daitezke. Gero kasu honetan ere bai, entxufatuta, telefonoa entxufatuta egotea jartzen du hemen, hau ez dakit gomendarra izan dekez, bateriarentzako ona ez da, baina, bateriarekin arazo bali mozkagu dudari gabe entxufatuta, ze prozesori erdizka uzteak, esan izuet, arazo larriak ekarritzaz, beraz, kontuan izan prozesua erdizka ezin dela geratu, beraz, entxufatuta, hobeto. SIM txartelik ez, hau ere lehen esan dizuet, kasu horretan, txartela, bai SIM txartela eta bai microSD txartela alde batera uzten bali dugu, oda, telefonotik kentzen bali baitugu, modu horretan, seguru gaude,
ez dutela arazorik jasango, bale? Eta bertan dagoen informazioa ere ez dugula galduko, bale? Beraz, telefona berrezarri edo resetatu nahi baldin badugu, bi bandejatxoan nolabait kentzea gomendatzen dizuet, bale? Horrela arazoak ekiditen ditugu. Bale, kontuan izan behar da, halaber, prozesu horrek minutu batzuk iraun dezakela. Hau ere lehen aipatu dizuet, bale? Prozesua telefonoaren arabera, kasu guztietan minutuko gauza bat izaten da, bale? Zenbat minutu, ezin dizut esan 5, 10, 15, kasu horren arabera, bale? Batzuetan pixkat bizkarra izaten da, beste batzuetan pixkat gehiago, memoriaren arabera ere bai, geroz eta memoria gehiago, geroz eta gauza gehiago borratu behar dira, beraz, horrek iraupena ere aldatzen du, bale? Prozesuaren iraupena. Fabrikako datuak, bale? Gure informazio guztia segurtasun kopietan eta gure txarteltan gaitik kanpo daudela ziur daudenean, bale? Formatatu egingo dugu, bale? Formatatu, reseteatu, deitu nahi dezuten bezala, bale? Baina honekin egiten dugunean, fabrikako estatura bueltatzen da. Telefonoa dendatik hartzen dugunean, edo erosten dugunean, momentu horretan datorren bezala utziko du sistemak bere egoera, bale? Beraz, telefonoa erosten dugunean ez daukagu ezer, bale? Aplikazio minimo batzuk bai badauzkagu, eta hori da telefonoak edukiko duena, bale? Erosten dugun momentuan dagoen bezala utziko dudana, bale? Ezarpenak, kudeaketa orokorra, bale? Berrezari eta berrezarri fabrikatutako datuak, bale? Hori izango dira nolabait jarraitu behar ditugun pausoak hau egiteko, bale? Baina, irudian ikus dezakezun bezala, berrezarri egin nahi baldin badugu, aukera ezberdinak ematen dugu. Kasu hau ere bai, hori, telefonoen arabera aukera gehiago edo gutxiko izango ditugu, bale? Fabrikako datutara nolabait bueltatzera, hori denak izango dute, beste aukerak batetik bestera aldatu egingo dira, bale? Kasu honetan irudian ikus dezakezue, berrezarri ezarpen guztiak, berrezarri sare mugikorraren ezarpenak, berrezarri wifiaren eta bluetootharen ezarpenak, berrezarri erabilerazten ezarpenak, bale? Bakarrik atal txiki bat berrizten dute, berrezarri egiten dute aukera horiek, bale? Eta besteak, hasieran aipatu dana, fabrikakoak hori dana, bale? Guztiz. Dana borratzen du eta erosten dugun momentura bueltatzen da telefonoa, bale? Beraz, aukera arriskutsua da, baina kasu batzuetan ez da beste aukerarik erratzen, bale? Virus bat edo telefonoa sartzen bat zegunean, ordenagailuan bezala, gomendioatzen izaten da, aukera hau erabili, bale? Berrezarri fabrikako datuak. Hasieran zegoen bezala dana utziko du, dana ezagutuko du, eta hortik aurrera berriro behar ditugun gauzak instalatzen hasiko gara. Kasu egiten adibidez, virus batengatik izan baldin bada, ez da gomendagarria erabiltzea, adibidez, fabrikanten babeskokoiek zergatik, babeskokoiek kasu askotan aplikazioen babeskopia bat izaten du, eta horietako aplikazioen bat baldin bazen virusa sartu diguna, arazo berdina izaten bukatuko dugu, bale? Beraz, gauz batzuk berrezarri egingo ditugu segurtasun kopia horren bitartez, bale? Kontaktuak eta beste bat gauza, bale? Baina aplikazioekin kontuz izan, virusen bat edo tartean izan badezue, kontuz izan, bale? Garrantzitsua, babeskopiak berrezartzeko, bale? Kopietarako erabili dugun postal bidea sartu beharko dugu gure gailu berrian, bale? Normalean, onlineko zerbitzu guztiak, e-maileko kontuarekin nolabait binkulatuta egongo dira, beraz, gure e-maila sartzen dugunean, e-mailatan horren pasaitza, bale? Datu horiek sartzen dugunean, automatikoki dana sinkronizatu egingo da, bale? Hemen jartzen du kontaktuak Googleko kontaktos aplikazioan gordetzen dira, eta gero argazketa bideoak Google Fotosean gorde baldin baitugu segurtasun kopia bezala, hori gure Googleko kontuan dagoenez, gure korreko kontuari sartu eta gero, automatikoki bai kontaktua, bai argazketa bideoak, danak automatikoki deskargatzen dira. WhatsAppekoa ere bai, ze WhatsAppek Googleko gure zerbitzuen gordetzen dira, eta Wi-Fi sareak, Bluetooth loturak eta guzti hori,
Kasuaren arabera, segun ze telefono daukagun, ze zerbitzu erabiltzen dugun segurtasun kopia nolabait berreskuratzeko, vale? Ba, bueno, gauza batzuk Googleko kontuan gordetzen badira, Googleko gauzekin berreskuratuko ditugu, vale? Beste gauza batzuk, ba, fabrikanteko zerbitzuan nolabait gorde baldin ditugu segurtasun kopia zela, ba, bertatik berreskuratuko ditugu, vale? Kasuaren arabera, komentatu dizuet, kasu asko eman daitezke, vale? Eta baten eta beste artean desberdintasunak egon daitezke kasuaren arabera. Denok ez dugu telefonoaren erabilpen berdina egiten, denok ez dauzkagu nolabait preferentzia berdina, batzuk nahi dute zerbitzu mota bat erabili, beste batzuk nahi dute beste zerbitzu mota bat erabili, vale? Kasuaren arabera. Laburbilduz, babes kopiak egitea, vale? Gomendio bezala, babes kopiak egin naiz eta telefonoz ez aldatu. Noizean behin galdu nahi ez dezuten informazio horren babes kopia bat egin eta ziurtatu babes kopia hori daukazutela. Vale? Zergatik, edozein momentutan zer gertatu ezkero, babes kopian izango dezute galdu ez dezutena. Vale? Baina bertan ez dagoenak galdu egingo da. Beraz, babes kopiak izatea, ez da derrigorrezkoa, baina oso gomendagarria da informazioa galdu nahi ez badugu. Vale? Bestela, bueno, informazioa galtzea ez bazaizue axola, ba, kasu horretan, berdin dio, vale? Bueno, txartel guztiak ateratzea direla, ziurtatuz, vale? Formazio hori egiten hasi horretik, vale? Modu horretan ere, txartel horretan daukaguna, ba, ez dugu galduko, formateatzeko garaian hori bertan ez baduka, vale? Normalan ere, formatea telefonoko memorian egiten da. Beraz, beste txartelak hasiera batean prozesuak ez ditu ikutzen, vale? Baina ziurtatzeko, eta ez da ezer kostatzen, gomendioa da, txartelak, bai ezin txartela eta bai microSD txartela, telefonotik ateratzea izango litzateke, vale? Bueno, gure gaiaren kontuak ezabatu, vale? Kontuak dira, korreoko kontuak edo edozein gauzako kontuak, vale? Hasiera batean formatearekin guzti hori borratu egiten da, vale? Baina ez zaigu ezer kostatzen ajustesen kontuetan sartu eta hor dagoena hartu eta sartu, vale? 2 minututan egiten da, beraz, gomendagarria da ere bai hori egitea, vale? Formateatu egin baino lehenago. Eta fabrikako balioetara berriz hartzea izango litzateke azkeneko pauso, vale? Baina lehenengo beti babes kopia. Eta reseteo edo formate hori beti azkenekoa, vale? Bueno, mila esker, vale? Eskerrik asko gaurkoan gurekin egoteagatik. Ikusten dudanez, komentarioen atalan ez didazu ezer planteatu, beraz, hemen utziko dugu, vale? Mila esker berriro ere eta hurrengora arte. Agur!